Euskadi freskoak ditugu guk salgai, oso gozo daude eta maitia pesionean bai. Izozkiak ere bai ditugu guk salgai, txokolate bai jamaitia eta presa ere bai. Izozki bat nahi dugu txokolatezkoa, eta freskagarri bat denari maizkoa. Trailaralai, denari maizkoa. Trailaralai, denari maizkoa. Imoizko freskagarri daude amaituta. Laranjaskoak berriz maitia daude merketuta. Así que tú y yo, oh, esto, sabes, oh,
Andereño, ez nungo azara? Gaur eskolara joan naiz. Eguna momentu zondo zijoa. Etxera erdu naiz. Oitarteko aiaten nuen bitartean, zeinua baroa eta inoiz ez nuena entzun sumatu nuen. Bakarrik nengoen etxean, berburtuta nengoen. Lehiatik behiratuta eta jende asko zeuden armekin. Amak deitu zidan gauzak hartzeko eta elizaren aurrean topatuko ginela esanez. Guda hasi da. Hogei kilometro egin ditugu elitik itxas ertzeraino guri janari kontzerba guztiekin. Egun oholak hartu eta batu. Bantza txiki bat egin nahi dugu. Bideia gogora eta luzea izan da, gehien bat azkenengo astean. Ekaitz bat bideia erdian agertu zaitu. Nire anaia ekaitz erdian inda. Hogei kilometro tainanari arekin, erritik itxas ora indar guztiekin. Ra-la-la-la, indar guztiekin, ra-la-la-la, indar guztiekin. Arkitutako olak hartu eta bartu, batzatzo txikitzo bat nahi dugu osatu. Ra-la-la-la, nahi dugu osatu, ra-la-la-la, nahi dugu osatu. Neiako bigarren aztea jadanik, ekaitza baltzapu, hau ez da Titanic. Trai-la-la-lai, hau ez da Titanic. Trai-la-la-lai, hau ez da Titanic. Tara iritsi eta ondartza ikutu, ezia ikusi eta nahi dugu pasatu. Trai-la-la-lai, nahi dugu pasatu. Trai-la-la-lai, nahi dugu pasatu. Gauz eta ilun batzen, behinkoz nahi nuen lokartu, eta bihar goiz esnatu, baina hor borrokatu, familiarekin batu, eta maitatu. Bat batean argi bat zegoen kapoan, argitxua zen oso zerbait zegoenan. Trai-la-la-lai, zerbait zegoenan, trai-la-la-lai, zerbait zegoenan. Polizia batzen talintena bat zeukan, iruzpalau zeinuak egiten zizkidan. Trai-la-la-lai egiten zizkidan, trai-la-la-lai egiten zizkidan. Beraren ganak bildu nintzen intrigan, ezia pasatzeko aukera mantzidan. Familiari kontatu nortzi jarri ziren, eta bengoz Europara pasatu agin. Nire graduazioa esan da. Oso urduri negotu nengoen, nozu. Magisteritxe ikasiko gertatu nahi. Nire ama, pamelatxo dutore mazera. Eta nire aita jantzi berriz bat. Oso dutore joan zen.